Kaixo, Kaixo gizon. zelan nabiz? Edertu. Ondo? Bai. Ze ondo, hogei kafe agututa eta hogei elkarrizketa poli bat ingenieritzako eskola. Bai, edertu. Ongi etorria. Gazteizen gaude eta zu amengo irakaslea zara, baina guazen zure bizitzan atzeraka. Ingenieritza ikasi zenuen zergatik. Zergatik? Bueno, niri txikitatik matematika eta fisika gustatu izan zaizkit, kimika ere. Nire aitan eraginagatik, niri txikitan, aitatxok erakusten zoztan matematika eta fisika eta kimika. Eta, asko gustatzen, jaten ogibidea da. Eta gainera, zientzia gustatu arren, nire aitak beti nolabait sortarazi zuztan ezagutza zeo zertarako izan behar zala, eta era aplikagarri baten egin behar zala, ezta. Eta pertsonen onurako, ezta. Ez da bakarri jakitxia gravitazio legea edo matematikako ez dakize tresna, baizik eta gero gauzak aplikatzen jakinin behar da, eta erabilgarritasun bat ere emun beharra jakiela, ezta. Hau da, onura bat atara behar jakola. Batez be hori. Baina jakimina da gauza berriak. Bai, jakimina, bai. Gauza berriak ikasi, gauza berriak ikusi, egin, sortu. Oso ogibide politxa da. Ze esango dutzu, ni? Eta gau egun nik esango nuke asko faltan sumatzen duten zerbait motivazioa. Gau egun ia ez dago motivaziorik. Nik nire ustez, bakizu ze gertatzen den ingenieritzan, ez gaituztera ezagutzen. Eta ez gaituzten ezagutzen, beti ikusten gaituzte pertsona iluna bezala, ezta? Baina ez da inundik inora horrela. Bestea bezalako, bezain alaia gara. Nik esango nuke gehiago ere. Bataz bestetik gora. Ez, baina gu pertsona alaia gara, pertsona sortzailea gara, zientzia edo ezagutza erabiliten dugu, aztertu egiten dugu, haunditu ingenezake ezagutza ere, baina horrez gain beti aplikatzen dugu. Beti ere aldala pertsonen onerako, ezta? Hori da garrantzitsuna, ezta? Ingenieritza ikasten hasi zinenean zer deskubritu zenuen ekai? Nik unibertsitate ezberdinetan ikasi neban, bai? Eta unibertsitate ezberdin horietan, ingenieritza irakasteko era ezberdina dauz. Hau da. Eta ez da ikuspuntu bakoitza ez txarra ez ona, ezberdina dira. Eta horrek aberastasuna emoten dutzu. Eta konturatu nintzen, adibidez, nik arrasaten ikasi neban, eta ikuspuntua nolabaitekoa zen. Baina gero, eukinean beka bat, Suitzan ikasteko, Lausanen, eta ikuspuntua ezberdina zen, eta ingenieria ziren biak. Eta oso bitxia da, hau da, arazo bat konpontzerako orduan, ikuspuntu aldaketak oso ondo datoz. Zen eta arazo bat ebasterako orduan, edo gauza berri bat sortzerako orduan, beti ikuspuntu bera euki eskero, emaitza bera daukazu. Baina ikuspuntu ezberdinak euki eskero, kontxo. Saiatu zintezke bide ezberdinak egiten, eta honena aurkitzen. Seguranik bide bat baino gehiago dago, eta segurazki baliokideak izango direla, ezta? Baina, izango dut, ikuspuntu aniztasun hori ikasi neban bai. Karrera eta gero, jende askok esango dozte, Eugeni ez da karrera esaten, gradua esaten da, baina karrera esango dut, karrera eta gero mastera etorriko zen, ez? Bai, hori da. Ikasketa universitariotan, norabaiteko
3 maila daz, bai? Bai. Oinarrizkoena gradua da. Gradua. Gradua izaten dira 4 urte, bai? Bai. Ondoren, egoten da urtebete edo 2 urtetako Masterra. masterra, bai? Eta hori beha ondo da. Eta gero badau beste doktoregoa, horea, doktoretza. Nik nire ustez, igual geixen disfrutatu izan detena doktoretza da. Zen eta zuk zure kabuz ikasteko aukera duzu. Hau da, zuk egiten duzu zure bidea, ez dago markatuta zer ikasi behar duzun, baizik eta zuk gauzak egin ala, edo aztertu ala, zure bidea topatzen duzu. Ulertzen? Eta orduan, zuk sortzeko aukera daukazu, zuk sortu nahi duzun ezagutza aukera daukazu, zuk nahi duzun ikasketak bideratzeko aukera daukazu. Hau da, apur bat, normalean ikasi izan denaren aurkako erara egiten da. Hau da, normalean, zuke institutuan edo ikasi izan dozu, hemen daukazu tema gaitegia, hemen daukazu irakaslearen azalpenak, liburua, azterketak, beste material batzuk, bla, bla, bla. Ez? Baina argi dau, jokoa zein dan, zelaia zein dan. Bai. Baina doktoregoan ez? Doktoregoan, zuk markatzen dozu zelaiaren mugak, ez da? Zuk finkatzen dozu norarte heldu gurosun, norarte joten zean, ez da? Eta hori, doktorego ikasketetan egiten da. Eta gauza bat, asko lantzen da autodidakta izateko joera hori. Hau da, norberak beran buruaren bitartez gauzak ikasteko gaitasuna eta gauza berriak sortzeko gaitasuna lantzen da. Eta hori oso ondo dago. Nire asko gustatzen jata. Eta, alde hortatik, jakin dezazun, hemen, bai gradua, bai masterra, bai doktoretza egin daitekena zentru honetan adibidez. Zergatik erabaki zenuen doktoretza egitea? Lehenik banekielako ikerkuntzan lan egin nahi banuen, doktoretza eskatuko sustiela, eta hasikeran ez nion denpora edo arrazoi sakonago batera jun, ez? Baina denporarekin, hau da, apur bat ikuspuntu luzeagoarekin ikusita, zan du, hobetuen pasadeten ikasketak doktoregokoak dira. Zergatik? Nik nahi dudana ikasten nebalako, eta nik nahi izan dudana sortu izan da delako. Noski, aurretik, gauza asko ikasi behar dira. Baina, ikasketetan, gradutan eta masterren ondo pasan egan. Baina doktoregoan, hau gustatzen jata, hau. Divertigarri da. Zeren inguruan egin zenuen tesia? Nire tesia, apur bat gauza arraroa da, badauz ekuazio diferentzialak, eta ekuazio diferentzialen barruan, ekuazio diferentziale estokastikoa dauz, bai? Ekuazio diferentzialak sistema fisikoak eredustatzeko erabiltzen daien teknika batzu dira. Baina, ingenieritzaren zenbait arlotan, eta ekonomiaren zenbait arloetan, sistema horren gain eragiten duten aldagaiak zorizko aldagaiak dira, zorizko prozesua dira. Hau, adibidez, haize errota bat, energia sortzen dago, baina haizearen gandik, atmosferako haizearen abiaduraren arabera. Baina abiadura hori zorizko aldagai bat da. Zuk ezin dozu esan ziurtasun guztiarekin zelako abiadura eukiko dozun hemendik ordu erdira, edo hemendik 10 minutura edo minutu batean. Orduan, nolabait, daukazu dinamika bat, ekuazio diferentzial bat, haize errota baten dinamika ere edustatzen duena, baina gero daukazu sarrera bat, guztiz aleatorixua dena, guztiz zorizkoa dena. Eta orduan, zuk lortzen dozun emaitzak, bai potentzia, bai biraketasko abiadura hori, zorizko aldagaia bat da. Eta makinetan mekanizatzerak orduan agertzen diren mekanizazio indarrak ere jarrera horiek dituzte. Eta gutzako oso garrantzitsua da jakitxea sistemaren jarrera nolakoa da. Nik automatikako eta kontroleko irakaslea bandaz, eta gauza horiek interesatzen zaizkit. Zergatik, nola lortu dezakegun guk sistema horiek era egokiagoa duten aztertzea. Baina hortarako tresna matematikoa behar dira. Eta tresna matematikoan aldetik ez dago bat ere, ez dago garapen askorik
horrelako sistemak aztertzerako orduan. Ez dago definiturik egonkortasuna nola definitu daiteken, ez dago definiturik nola dagoen derivatu bat edo integral bat. Eragile horiek eragile matematikoa dira. Eta batxierreko ikasle batek esango zu zer dan integral bat eta derivatu bat, baina badagoz funtzio batzuk nun zorizko aldagaiak direnean, nun aldaketak oso harina diren, bai? Eta ez direnez bat ere harinak, derivatu horiek eta integral horiek ez dagoz behar bezala definiturik. Edo guk normalean definituta egoten diren bezala ez dira egoten. Eta hortan, ibili nintzenik tesian, apur bat aztertzen nola baiteko baliabide matematiko batzuk proposatuz ekuazio diferentzial horiek aztertzerako orduan. Bai? Hori hortan landu nahan, gero beste gauza batzuk ikertu ditut ere, baina, bueno. Bai. Eta zein da ikasleen erreakzioa zure ikasgaiak. Zergatik askotan ikasleak etorriko dira ulertu gabe edo galdetuz zera aurrena nahiz eta jakin ingenieritza bat dela, zein da euren erreakzioa. Esan guruzu, lehen mailako ikasle batek eukitzen dituzten erreakzioak. Bueno, normalean ikasleek jabetzen dira, nolabaiteko lan ohitura batzuk hartu behar direla. Argi dau, zu lantegi batera zoazenean, edo denda batera, ordutegi bat dago, ezta? Eta ordutegi hori bete behar da, bai? Bueno, ikasketetan berdin. Horea, eruan behar da, ohitura batzuk lan egiteko orduan. Eta hori kostatzen da, normalean gure ikaslegoa oso ikasle argia izaten da. Oso argia. Hori horrela da. Ez da bat ere ikasleri kaskara. Gertatzen dena, batzutan, ez dauzela ohituta. Ohituta dauz, azkanoko astean, azkanoko txanpan lan egitera. Eta lan ohitura horiek faltan izaten dituzte. Zergatik? Ze ez da bakarrik guapoa izatea, neu moduan, edo pertsona askarra izatea, baizik eta lan egin behar da ere, eta hori ohitura baten modun hartu behar da. Hori alde batetik. Eta gero ere, apur bat arazoen aurrean, nolabait tematia izatea. Apur bat, lan antolamendua, gauza bat txarto irtetzea gaitxik ez dala ezer gertatzen, erori eta antza egin behar da berriz. Tematiena ataratzen ditu gauzak aurrera. Horrea itxik esaten dut, alde hortatik, izan behar da, gauza bat, jarrera kontu bat. Ikusten dut nik ikasleengan, jarrerak, esatea, laniteko jarrera, naiz eta gauza bat txartu irten momentu baten, aurrera irtetzea. Normalena da ondo irtetzea, baina esan gurot, ohitura hori, nik nahi nuen nota ez dut datea. Eta, basta ezer gertatzen, beste azterketa bat dago, gero beste aukera batzuk dauz, beste aukera batzuk egongo dira, nota bat zenbaki bat da, ez da besterik ez. Batzuk sei batekin edo bost batekin konformatzen gara. Ja, baina ez da, baina ez guztiek. Eta gero beste aldetik gertatzen jakie, baina hori ja berez daukie, jakimina. Jarrera eta jakimina. Jakimina euki behar da. Hau, zergatik da horrela, eta ez beste era ontara. Ze, klasean azaldu daitezke gauza, baina guztiak ez. Frogapen batzuk igual ez, edo gauza batzuk ez, baina jakimina euki ezkero, aurrera egiteko gaitasuna handia euki dezakezu, ezta? Orduan, jakimina oso garrantzitsua da. Eta gero beste bat, ingenieroak alperra dira. Hau da, lan asko egiten dute, alik eta lan gitxau egin adizateko.
adibidez, zuk indezakezu makina bat, lan aurrezteko, ezta? Jendeak, sorbalda gainean eruen biharren pixuak, makina batek eruen ditzan, edo errobot batek egin ditzan, ezta? Nolabait, lortu, ingeniero batek egiten duen, edo ingenieria batek egiten duen lana, zer da, diseinatzea gauzak, edo kalkulatzea gauzak, edo programatzea gauza berri bat, edo algoritmo berri bat, non alik eta lan gitxien egin behar duen gizaki batek. Zein da zure helburu nagusia ikasleekin, klasean, temarioan? Bueno, nire helburu nagusiena, eta ez dakit lortzen dodan, nire gustoko jaten baietz, galdetu beharko zenioke nire ikaslei, ez da, baina nire helburu nagusiena da gaiagatik jakimia eukitzea. Hau da, neka esaltzen ari diedan gaiengatik jakimina piztutea. Zeren eta jakimina piztu eskero, horren ondorioz jakintza etorriko da. Eta horren ondorioz jakintza berria sortzeko gaitasuna lortuko beraien gandik. Beraz, zaletasuna, jakimina piztu eskero nire ezagutza arloaren gatik, hori da nire helburu nagusina. Ze beste guztia, ez jakintasuna, konpondu daiteken kontua da. Jakintza handitu daiteke. Baina horrek derrigorrez jakimina baten iturburua izaten da. Normalien jakiminan oinarritutako kontua da. Bai, beti egongo da, enpresaren bat, edo erakunderen bat, gauza bat, arazo bat ebatzi nahi duena, edo arindu nahi duena, baina, eta dirua jartzen duena. Baina, jakimina dau beti atzean, hau zergatik, edo hau nola egin leike, nola... Eta ezin leike hau hobeto, edo hau bestera batean zergatik da. Hau egiten duten bakoitzan, saiakera hauek beti horren sortzen dago. Zergatik, eta zergatik ez. Eta galdetzen diozu zure buruari. Eta hori zergatik. Eta ze kasualidadea hau horrela dela. Eta galdera horiek, jakimina horrek funtsezkoa da. Eta lortzen baeten, jakimina areagotzea horrelako pertsona baterin nire gaiei buruz, zoragarria da. Lehen komentatu dugu doktoregoa, tesia, akordatu zara, tesia aurkeztu zenuen eguna. Bai. Nolakoa izan zen? Bueno, askoz ere gazteagoa nintzen, ez da? Eta... Ogain gaztea zara, eta ogain ere gaztea. Bai, orain ere gaztea gara, baina lehen askoz ez gaztea. Baina ez gara hartan, gogatzen egun horretan, tribunala, epaimaia, 5 pertsonaz osatuta zeuen, 5 doktoretza, doktore irakaslengatik, eta katedradun batzuk zeuden. Pertsona inposatzen zuten pertsonak, ez da? Eta zu horra zoaz, eta beraiek epaitu iten zaituzte. Epaimaia dan enean, izan zen, ordu terdi edo 2 orduko aurkezpen bat, eta gero, ordu beteko aurkezpena, eta gero ordu terdiko galderak. Bakotxak igual, 25 galdera inzizkidaten, bakotxak. Eta, zehaztasunera juten dira, apur bat, zehaztasun osoarekin galdetu nahi zizuten gauzak, argitu nahi zituzten gauzak, eta, oroitzapen hona ditut. Nire aita zeuen, nire anaia be, bai, eta gero bazkaltzea joan ginen, nik onbidatuta, baina, ohitura, universitateko ohitura hori, behin gauza lortuta gero, garaipen bat, beti gonbidatzen da jendeari, eskai batea, eskontza baten antzea, baina... Baina unibertsitatean. Hori, jatetxe batean ginen, eta politxa, oroitzapen oso ona ditut egun hortakoak. 2004ko otzaiak amalean, goatzen az, eguna, zehatz mehatz. Maiten ninduen egunean.
Urteako lau. Maitamenduna, bai. Nire urteako baina astebete beganduako. Hogeta batekoa? Ni zazpikoa. Bale. Zazpikoa. Bueno, hoixean gitxora bera, hoixean. Ta, bueno, nik, apur bate orain autobombo punto bat, edo. Ez, baina, geuke normalean, bueno, apur bat asaltzeko gure zentroa, ze hori bakizu, une komertziala dira, mutila. Non gaude, esan baina, non gaude, alkiken dituta ditu. Hau Gasteizeko Ingeniaritza Eskola da, eta Ingeniaritza Eskola honetan, Gasteizeko Ingeniaritza Eskola honetan, titulazio ezberdinak emuten dira. Bai elektronikako eta automatikako gradua, mekanikako gradua, kimika industrialekoa, automogintzako gradua eta informatikako gradua ere emuten da, ingeniaritzak guztiak. Eta gero, laizter emungo da, master bat, adimen artifiziala industriala dana, eta ordenagailu bidezko ingeniaritza. Hau da, master bat da, urtebetekoa, hori orain ateatzen ari gea, eta, pozik nago, ze hortxe nahiko lan egin da, Eta gero, doktoretza, hemen eskola honetan, doktoretzak zuzendu ditzazkegu gure ikasleekin. Nik bat nuen guztionen agira. Gradu guztietan nabaria da, baina ingeniaristak esango duke gehiago. Adimen artifiziala, chat, GPT eta holako teknologiak, ez da? Gauza nola dago kontua, edo zer belu aukitu daitezke. Bueno, adimen artifiziala eta batez be sare neuronalak, hau entzuten dozuenok, badauz zenbait termino edo gai interesgarriak suertatu zaitzaketenak eta orain aipatuko dizkizuedanak. Deep learning, hau da, ikasketa edo ikaskuntza sakona deitzen den termino hori oso garrantzitsua da, bai? Beste termino garrantzitsua da reinforcement learning edo sari bidezko ikaskuntza da. Teknologia guzti horiek nolabait egiten dutena da zenbait atasa edo lan automatizatu egiten dituzte. Hau da, giza parte hartzerik gabe lan egiten dabe, bai? Batek esan dezake, hori txarra da, objetiboki ez, izan ere gizakiaren ibilbidea hori izan da, teknologikoki aurreratzea guk horren beste lan egina ez dezagun, bai? Gero, dana modun, teknologia berez ez da ez ona ez txarra, ze erabilpena emoten diozun, hori da bat, bai? Hori alde batetik. Horrelako teknologiak, zelako arazoa suposatu dezaketen, gaur egun, nik ez dut uste arriskutsua denik. Lanak arindu ingo ditu, hori bai. Baina arriskutsua, ez pertsona bat baino arriskutsuagoa. Egia da, adibidez, adimen artifizialak era automatiko baten informazio asko lantzeko gaitasuna duela eta gure esparru pribatuan sartzeko ahalmena du. Baina hori gehiago ez da adimen artifizialen arazo bat, baizik eta gaur egun horrelako aparatotxo batzuen bitartez, telefono mugikorren bitartez, gure informazio personal kantitate handiak hartu ditzazkete, jakin dezakete zure orientazio politikoa, zure iritziak, zure gustuak, zure arazoak, bai ekonomikoak, bai sentimentalak, bai maila guztitakoak, ezta? Eta orduan pertsona horiek nolabait zure perfilak indezakete, bai? Eta gaur egungo bitarteko informatikoen bitartez, bai ordenagailuak, bai adimen artifizialen bitartez, zure iritzia manipulatu dezakete. Baina, telebistak ere egiten da gure. Bai?
manipulatu dezakete zer saltzen dizuten, zure iritziak, bai, gaia askori buruz. Baina ez da gauza bat berria denik alde hortatik, manipulazioarena. Bai egia da, horren kontziente izan behar garela. Manipulagarriagoak garela gaur egun. Baina horren kontziente baldin bagara, neurriak hartuteko gai izan gaintezke. Zer eduki dezake ere, nolabait konzeptualki arazoak, adimen artifizialak. Bueno, ez da zuk ikusi bagozun orain dela urte askotako pelikula batzuk. Pelikula hori nola zen Terminator, goratzen zaite? Terminator pelikula bilduma bada, non azken batez ideia zer da? Programa batek, hau da, adimen artifizial batek, nolabait, bere buruaren kontziente hartzen dago, munduko ordenagailu guztietan dago, telefonotan, ordenagailutan, munduko leku guztietan dago, beraz, naiz eta zuk telefono bat itzali, beti egongo litzake beste nun baitzen bizirik, ez? Eta esaten zuena pelikula horretan, programa horrek bere kabuz erabakiak hartu zizakela, bai? Eta hartu eskero erabaki horiek bere onurako hartuko zitula. Hau da, gerta daiteke, guk egotea egiten ekintza batzuk pentsatuz guk erabaki ditugula eta igual manipulatu ingaituzte. Bai? Edo adibidez, gerrate baterako nolabaiteko erabakiak manipulatu daitezke. Ez da egit badakizuen, baina badauz software batzuk sare neuronaletan oinarrituta, non agertzen da, adibidez, lehendakari bat, Errusiako lehendakaria, berbaitzen zuk esaten duzunarekin, baina bere ahotsarekin. Hau da, trukatuta. Orduan jendeari manipulatu diezaiokezu. Edo adibidez, zuk egin dezakezu, imaginatu software hori, era automatiko baten erabakiak hartzen baditu, pertsonen kalterako izan daitezkela. Ez da badakizuen, baina gaur egun, burtsak, akzioak salduta erosten dien merkatu horietan, merkatu horiek digitalizatuta dauz guztiz. Eta akzioen 80%, 80%ak itxora bera, software automatiko batzuek saldutako akzioa dira, salduta erositakoak. Hau da, software horiek krisi ekonomikoak sortarazi dezakete eta softwarea da bakarrik. Ez da gizaki batzuek erabakitako kontu bat. Baizik eta software batek akatz bat baldin badu eta akzio batzuk saltzeko joera baldin badu, momentu jakin baten, beste software guztiek jarraituko lukete tendentzia hori eta tendentzia hori areagotuko lukete. Orduan, gerta daiteke, krisi ekonomiko bat egotea, programa batek sortua. Ez benetan arazo bat dagoelako. Ulertzen doztazu? Eta esate baterako horrek ze ondorio ekarri dezake. Bueno, egongo dira lanpostu batzuk asko automatizatuko direla. Adibidez, programazioa asko automatizatuko da. Errestuko da, baina gauza konplexuago batzuk egiteko gaitasuna emango dozku. Beste ondorio batzuk, adibidez, badago errobotika mugikorra, adibidez. Ez da egit gaur egungo Errusia eta Ukrainiaren bitarteko gerra horretan, adibidez, aparato berri bat agertu da, ez da? Droiak, ez da? Eta droiek, azken batez, errobotatxo bat da, eta, bombak utzi dezakete. Imaginatu, droi horreri, programa automatiko bat jarri ezkero, eta ia zer ingo luken, ez da? Igual, pertsonak hilko lituzke, era automatiko baten. Ze irizpidearen arabera. Zibilak hil ditzazke, konturatu gabe, edo erabakitzen badau zibil batzuk hiltzia pena merezi dauen kontu bat dela. Edo, imaginatu, soldadu bat dela eta errenditzeko asmoa daukana, edo ez daukala inolako aukerarik burrukatzeko. Igual, torri batek erabakitzen dago, bere akabatzen, ez da.
ez da, horrelako egoerak gerota sarriagotan agertuko dira. Nik bakarrik esaten dut gauza. Badago, ez naz gogoratzen nola esan kapitaina errusiar baten izena, bere izena ez dut oroitzen. Baina orain dela urte batzuk, ez da orain dela 40 edo 50 urte, bera zeuen militarronek zeuen gainbegiratzen erradarrak, Artikoaren gainean, ezta? Eta halako baten somatu zituen nola estatu batuarrek misil batzuk bota zituztela Errusiara. Eta radarrek hori esaten zuten, misilak gerturatzen ari zirela. Bere aginduak bete izan balitu, bere eginkizuna bete izan balu, berak automatikoki misil batzuk, misil nuklearrak noski, jaurtiki behar izan zituen estatu batuai. Baina bakizu zer egin zuen? Erabaki zauen, radarrak esaten zituen neurketa horiek ez zirela egiazkoak. Eta ez zuen bere aginduak bete. Eta ez zuen bota misilik. Gerora konturatu izan ziren, eguzkiak lainoengan isladatzen zirela eta radarrak ulertzen zauela misilak zirela. Baina etzan benetako misilik. Han etzan misil. Beraz, gizon horrek salbatu gintun 3. mundu gerra nuklear batez libratu gintun. Gauza automatiko bat jarri izan ezkero, eta oso adimentsua espasan, edo adimen sorokio bat izan balitz, orain segurazki ez ginak hemen bizirik egongo. Jakin dezasun militar horreria zikeran zorion duen zioten publikoki, baina gero zigortu inzuten. Aginduak ez betetzearen, ez betetzen gaitzek, behitu, Esan gurot, sistema hori automatizatuta egon balitz, zer gertatuko zen? Esan gurot, gizon hori, oso gizon argia zuan. Beko kitxea zeukan. Eta ez zaukan inolako gogorik borrokatzeko. Eta mundu guztiari salbatu gintun. Bai Amerikarrei, bai Errusiarrei, bai Euskaldunoi. Orduan, esan gurote, adimen artifizial batek esan guruke, burruka, gerrate bat hasi eskero, askora jota zer, serbidarre batzuk galduko ditut. Baina ni bizaile jarraituko, Zugelen bidearekin lotuta. Artikulu batzuk idatzi dituzu, edo hori asmatu dut. Ez artikuluak idatzi, bai, universitateko irakasleak asmatu iten ditugu artikuluak, egia da. Eta nire gauzak. Guk zertan ikertzen dugun, ez? Guk adimen artifizialan lan egiten dugu, batez ere lan egiten dugu energiako esparruan, energi berriztagarrien arloan, haize erroten kontrolean, edo fotovoltaikako aplikazioetan, eta azkeneko txampan edo, energiaren metaketan, baterietan, baterien nolabait osasun egoera aztertzeko. Osasun egoera bateria batena da, jakitxia zenbat bere bateria batek bere energia metatzeko gaitasunaren ze portzentaia daukon erabilgarri, Hau da, galduala, bateria hori degradatzen da, eta pikutera joten da. Horren prozesu horiek aztertzen ditugu, zertako, jakitxeko nola metatu behar den energia elementu ezberdinen bitartez. Konsumoak, haize errotak, sare elektrikotik atalatakoa, eta horren bitartez guk erabakitzen dugu bateria erabili edo ez. Hortarako, adimen artifiziala erabiltzen dugu, sistema kontrolatzeko, haize errotana, edo baitxa kontrolatzeko, edo simulatzeko sistema komplexuak, adibidez, aerodinamikako prozesuak, jariakinak dituzten prozesuek,
prozesu konplexua dira, eta oso astuna konputazionalki. Sare neuronalek zer gaitasuna daukate? Harin ejekutatzen direla. Bai? Eta orduan, guk sare neuronal bateri gauza konplexuak simulatzen erakusten badiogu, denpora horresten dugu. Bai? Hori da, lan esparru bat, eta gero beste bat da errobotika mugikorra. Bai? Hau da, guk enpresa baten nahi badugu piezak puntu batetik bestera eraman, hartu genezake garraiolari bat, pertsona bat, eta fanboitz batekin, garreti antzeko batekin, piezak gora eta bera mugituko genituzken. Bai? Hori da, enfoke arruntena. Baina, gaur egun, joera zer da, robot batzuekin, gurpila dituztenak, eramatea piezak alde batera bestera. Edo, plataforma mugikorra horren gainean, beste beso errobotiko bat jartzea, manipulazio tareak egiteko. Hortan lan egiten dugu, bai? Horrelako adimen artifizialeko teknikak erabiltzen dugu, sari bitartezko ikaskuntza aplikatuz, eta niri hortaz gain, bi aplikazio horiez gain, energiana eta apur bat errobotika mugikorraz gain, niri asko gustatzen sare neuronalen baitan dauzen prozesu matematikoak, bai? Nolabait, azken batez, sare neuronal bat funtzio matematiko bada, eta funtzio matematiko horren parametroak aldatzen ditugu, arazo bat ebasteko. Eta arazo bat ebastea zer da? Datu batzuk sartzen zaizkionean eta beste batzuk ataratzen ditunean, guk ebaluatzen dugu emaitz hori egokia badan, eta espada egokia, normalian ez da izaten egokia, ez automatikoki, erroretatik ikasten bai da, aldatzen dira parametroak, sare neuronal horrek, funtzio matematiko horrek, bete desan eginkizun hori. Eta hori ebaluaketaren bitartez egiten da. Hortarako datuak behar dira. Sare neuronalak landu ahal izateko, derrigorrez datu asko behar dira. Eta gaur egun, datu asko ditugu, eta datu horiek klasifikauta edo sailkatuta egon behar dute. Edo adibidez, beste arazoa da, nola egiten da prozesu matematiko hori, adaptazio hori, edo parametroien moldatze prozesu hori, ikasketa deitzen jakona, edo training deitzen dana, prozesu matematiko bada, eta arazo numeriko batzuk izaten ditu. Nola detektatzen dira katzoiek? Nola erabakitzen dugu, benetan, datu falta badan, edo ikasketa prozesuaren arazo badan, edo sare neuronal horren egituraren arazo bat dan. Hori, aurkitzeko, edo aztertzeko, hori jakimin asko sortzen dozte. Zergatik, nola identifikatu dezaket arazo ezberdin horiek. Horiek izaten dira, nire galdera hondiak orain, ointxe berde. Zer musika entzuten duzu? Bueno, badago abesti batzuk gustatzen zaizkidanak, adibidez Isaroren Paris, gero gustatzen jata hori abesti hori oso politxa, oso badauz hori politxa da, ez da? Dantza, ipuñen balantza, no te den hori da. Eta, bueno, ze bestelako abestiak gustatzen zaizkidan? Oro harre, gustatzen zaizkite musika sentiarrak, neko, folklorikoa naz, etnikoa, ez bai, gustatzen jata, adibidez, musika eskoziarra gustatzen jata, gaitak gustatzen zaizkit, soinu larrua deitzen daki, gaite, eskularruak, soinu larrua, hori gustatzen jazta, horrako musikak gustatzen zaizkit, hau gustatzen jat, hau nola da, barkaidazu, baina liarrenekoa Liarreneko abesti batzuk ere,
eramaten edo abesti berri bat atera horrentxe gitxita. Ez dut entzun. Bueno, templao, ez da esagertatzen, baina, esan gurot, gaur egun YouTube, motila, YouTube! Ez, gaina, ez da zer daukone musikak aldartea aldatzen zaitula. Eta, bueno, konzentratu edo burua, gure oso gauza lan baten konzentratzea, ba, musika klasikoa jartzen ba oso Mozartena, ba, oso ondo konzentratzen zea. Gure oso lasaiago egon edo pentsakorrago, baina ez lanen, ba, igual, Chopinena, hau sonata nocturnas edo horrako bat, oso politxa. Beste bat da, asko gustatzen jatana, hau Palladio. Oso abesti, ez da Schubertena da, edo, ez da gogoratzen. Baina hau gustatzen jata, hau nola da payaso ba... Gatibuna, hori gustatzen jata. Payaso ba, enaiz, buruko pertsona bat, enaiz lasa nomalan Ardure. Hori da. Hori be gustatzen jata. Bueno, Edith Piafena abestia be gustatzen ja. Rien de rien. Je ne regrette de rien. Rien de rien. Je parle assez bien français aussi. Ça fait pas mal de temps que je parle pas, mais j'arrive à parler. Oh là là! Oui, j'ai étudié en Suisse, à Lausanne. Je suis parti en Suisse avec 8 mois de cours de français et avec ça, je me débrouillais. Frantzesa erresa, batez bet txarte hitz egiten da. Galdego badakigu egunak 24 ordu ditula, misterio, baina bai, 24 ordu ditu, zu irakaslea zaga, zer egiten gustatzen zazu hemendik kanpo gelditzen zazu denbora labur eta txiki horretan, zentu dira zure zaletasunak alegia. Zer egiten deten? Ba, gustatzen jate umeekin egote nik 3 ume ditut. 3? Bai. 3 onartutakoak, hortik gora beta deki, baina... Baina 3 ume ditut, beraiekin oso egotea gustatzen jata, baina gero eta koskortu hau dauz, beraien lagunekin egoten, baina gustatzen jata... Aitatxo dirua. Ba, aitatxo diruen agaratzea eta horrea, baina, ondo. Ez, baina ume hona dia. Ez, gustatzen jata, txakurrakin mendira jutea, txakurrotxo bat daukot, lagun. Horrekin juten. Aguantatzen hauen bakarra, eta jutenaz txirrindoakin, beragaz. Jarraitzen dozte txirrindoakin, nik txistoa itxen dotzat. Eta, kasu, jaramon itxen dozte, jarraitxu itxen dozte mendira, besaidera juten gea, eta han egoten gea. Mendian, ondo. Bukatu hauetik, jakineko nuke mundu, daukagu mundu honetan, egoera honetan, egoera aldako honetan, zentzuria zure kezkak, zer entzen dizu loa. Oroar, hau gizateri bezala ikusi eskero... Sailkatu nahi baduzu, sailkatu baina ogoak bada, ogoak. Oroar gizatiariantzako bai ikusten dut, inguru giroak horre bai urduritzen dauztala. Ikusten dutela, degradazio uneak, ezta? Eta nolabait ez gara konturatzen ze suerte dun pertsona garan, edo bizituna garan.
ez da batere arrunta bizia. Ez da hain erresa mantentzea bizitza planeta baten. Gure ingurunea bat da, bakarra da. Gu bizidun bezala gauz egokituta ingurune hontara. Ingurune hau suntzitzen badago, ez dago B planik. A plana dago eta kitxo. Eta orduan, nolabait, zelan esango nuke? Zure itxason, imaginatu itxason gauzela, eta itxasontzi txiki baten gaudela. Eta guk, sagutxoa bezala, itxasontziaren egurretan zuluak itxen gabiltza. Zulo bat egin ezkero, larra hundia, urperatuko inak ez da. Orduan, apur bat ikusi behar dugu, ez garela hain razionalak, ez gara hain ahal guztidunak, eta daukaguna zainduin behar dugula. Bai? Dana gure esku ez dago, baina zure eskuan dagoena egin behar da. Guk normalean bizidun gizabanako bezala oso konstiente gara zer dan guretzako ona eta zer dan guretzako txarra, ezta. Nolabait inork ez du sartzen, igual norbait bai, atzamarrak entxufean, ezta. Inork ez du burua sartzen ventiladoran. Norbait bai, baina normalena ez, eta bestela selekzio naturalak lan egiten du, ez? Baina normalean ez. Baina kolektibo baten gaudenean, eta guztion kontua dana lan egiterak orduan, adimentasun edo adimen puntu hori edo gaitasun hori galdu egiten dugu. Talde modura ez gara hain adimentsuak. Bakarrik adibide bat jarri dut. Badago adimen artifizialean, parkatu, ni oso rekursiboa da. Beti, gaiak, berdin dio ze elkarrizketa nondik bialdu, beti bialtzen dut leku berera, ez da? Badago teknika batzuk, nun swarm intelligence edo talde adimena deitzen da hori, ezta? Eta zertan datza, badauz arazo batzuk nun naturak ebazten ditu taldeka eginez, lan eginez. Bai? Eta behin, inzuten froga bat, adibidez, badauz algoritmo batzuk nun esaten dizuten zein dan biderik laburrena, GPS-a oinarritzen da horrako algoritmoetan, ezta? Jarri zuten Tokiok dauko mapa bat, ezta? Eta lizun edo ondo batzuk jarri zituzten, mapa horren gainean. Eta azukara jarri zuten, jateko baliabidea jarri zituzten justo, Tokioko puntu garrantzitsuenetan. Denpora bat, egun batzuz, ondoak hasten utzi zuten mapa horren gainean, ezta? Eta bakizu zer lortu zuten? Ondoak hasten hasi ziren, ez? Mapa horren gainean, lizuna hasi zan irtetzen, baina lizuna irten zen nun? Gizakiek gaur egun trenbide publikoak jarri izan dituzten lekuetatik. Hau da, lizun baten mailako talde adimena daukago. Beraz, zer esan guroten horrekin? Lizun batek ez dauko gaitasuna pentsatzeko taldean. Lan egingo dau taldean, baina ez dauko gaitasuna hundirik taldean pentsatzeko. Eta Tokioko ingenieria bezain ondo egin zituzten trenbidean norabideak, ezta? Baina kontua da, guk beti hasteko joera baldin bakagu, eta era inbasibo baten ibiltzen bagara, era agresibo baten lan egiten badugu gure inguru giroarekiko, lortuko dugun gauza bakarra, zer da? Suntzitzea. Hau da, pentsa daigun minbiziaren enfokean. Hori ere, zelula horiek bizirik dauz. Baina oreka galdu dute.
Eta oreka galtzerakoan, hasten dira, jarraitzen da, inolako kontrolik gabe, eta beraien buruan bakarrik pentsatuz, jakin gabe bere ingurunearen mugak zeintzu diren. Eta zer gertatzen jako pertsona bateri minbizia tratatzen ez jakonian? Hil egiten da bera, hau da, eta tumorea ere. Orduan, kontua da, zer nahi dugu izan, talde bezala? Lizun horien modukoa, edo minbizidun zelula mota antzeko baten antzera jardun, talde bezala, eta gure ingurunea zuntzitzea, edo era razionalago baten jardutea. Eta gure ingurunearen mugak ikusten ditugunean, neurriak hartu behar direla. Naiz eta esfortzuak suposatu. Bizi iraun nahi badugu, noski. esan dizut, azken aldera zela, baina nik jakin nahiko nuke momentu honetagatik iritsi zara irakaslea zara eazkeun, baina hemenik aurrera badagoz egin nahiko zenukeen zerbait orainik egin gabe duzuna edo zer egin nahiko zenuke etorkizun batean hemenik 5, 10, urtera. Bueno, ogibideren bate asmatu dezak eta apur bat txiste egiteko, ez? Ni gurat izan, nola da, tronista edo ditzen da. Ojo, ni badakizu zer esan eban lehenko egunean nik haundianaz, 26 urte ditut, baina nik haunditan txikia izan nahi dut. Nik suerte daukot zure aurrean, ni txikian hasi zenez. Altura txikikoa gara. Bueno, zer gustatuko jaten? Ba, beitu. Nire ogibide asko gustatzen jatan. Eta gustako jatan jarraitzea. Baina nirean onena izatea gustatzen jatan. Eta nire gustako jaten asmatzea zehozer, gauza berri bat, teoremaren bat, teoria berri bat, jendearen onurako. Jendeak ez dezatela gogo txarrez oroitu nire lana, baizik eta esatea, eskerrak zuruetak hau asmatu zuela, ze ostantzien ondino egongo ginake pinaburuekin eperdia garbitzen, ezta? Ulertzen dut, osea, oroitzea esatea, bazeuen ingeniero eskoziar bat, eskoziarra sana, pospoluak asmatu zituna. Eta berak izan beharrean pertsona berekoi bat, ez zuen patenta, ez zuen babestu bere asmakizuna. Guztien eskura utzi zuen gizaki guztiek gabean argi eduki ari izan zezan. Pospoluak, bakit txorra da badala. Baina bitu zelako pertsona eskuzabala, Gaur egun, argia jun leike, baina mundu guztia da, pospolu batzuk kandela bat edo argi seixa piztuteko, ukitzea ze ondo ongo zan, ezta? Ze ondo egoten dan, ezta? Ba hori, pertsona horrek bere kabuz guztiontzako eskuragarri utzi zuen. Berak bazekien dirua egin zezakela. Baina berak erabaki zagonez guztiontzako utzi zigun. Ez naz oroitzen izenataz, jakin dezazoten. Pekatu mortala, ezta? Baina ni berataz oroitzen naz. Hori da, hori izan, ostia, ole eta ole, esaten da. Hori txalogarria da pertsona batena da, esan. Txalogarria da, orain oparitu ditazun momentua. Bueno, oso ondo pasadetu zugaz, Oso
gustuko egon nahi, así que benetan mila esker momentu hau oparitzeagatik. Eta nahi duzun guztietan hemen egon gara. Hemen gauz. Venga. Arabako Ingeniaritza Eskolan. Vale, agur. Agur.